Nire bozka Xabierrentzat izango da. Patxi Xabier Arregi Iparragirre. Nire bozka Xabier Arregi. Andoni Etxega San Sebastián. Nire bozka Agustín Erkola. Miraria Fernández Sorazu. Nire bozka Nire Josune Urkola Larraitentzat. Nire Josune Estella Arra. Nire bozka Xabier Arregirentzat. Nire María Concepción García Palacios. Nire bozka Xabier Arregirentzat. José María Iribar Zapiray. Nire bozka Xabier Arregi. Fermino Echevarría Iturri. Nire bozka Zuria. Carlos Pérez Fraisoli. Nire bozka Josune Iñaki Huerta Aguirre. Nire bozka Xabier Arregi. Juana María Urapilleta Urapilleta. Nire bozka Xabierrentzat. Nire Josune Urkola Larrarte. Nire bozka Josune Urkola. Eta Zuban Zubiria Lespe. Nire bozka Xabier Arregi. Baitzak onak izan. Emandako bozka kopurua 13, danak balio duen botuak izan die. Zuri botu bat egonda, 8 botu Xabier, Patxi Xabier Arregirentzat, eta 4 botu Josune Urkola. Orduan, gelditzen da programauta alkate berria, oso alkate berria, Patxi Xabier Arregi Iparragirre, 8 botu. Eman diguzuen jarri duzuen konfiantzagatik eta eman diguzuen amparoa eta babesagatik. Oraintxe bertan, hemen gero hontan jasotzen ari garena izugarria da. Zorionak bestalde, zinegutzi guztiei, herriak aukeratak izatea handia da. Alkatearen izaera, ez zait sekule iruditu honi pertsonala. Beste dimentsio bat iruditzen zait, eta ez dakit zenbateraino da egokia aipamen pertsonalak egiten. Halare, sentimenduen nahas hontan, bakarrik esan nahi dut, ohore eta ardura handia dela niretzat besalki honetan esertzea. Mertxe, zuk hain ondo okupatu dezun espazio okupatzea. Lehen izandako alkateak datuzkit, eta oso ondo ditugu gogoan. Astera doan egarri berria, eta herritarron borondatea agerian dago. Udala, gobernatzeko ardura, Euskal Herria Bilduren esku utzi dezu. Adi, entzun dugu herritarren hitza. Eta badakigu usurbil ez dela EH Bildu. Udalbai honek erakusten du bezala. Horregatik, gure izenari eta izanari lehia izan da, biltzeko joera izango dugu. Eta ez bereiztuko. Jakingo dugu guztion artean, konfiantza osoa daukat, etiketak eta siglak alde batera utzi eta pertsonen arteko tratua zaintzen. Konbenentzia alderdikoien gainetik, herriaren interes orokorra lehenesten. Oraintxetik esaten dizuet, elkarlanaren bidetik hona ingurura, eta EH Bilduko ordezkariok prest gaudela udalgintza eta
herrigintza txanpon beraren bi alde dira guretzat. Eta motorra, benetako indarra, herritarren esku dago. Nolako jarrera hartzen dugun herritarrok, halakoxe izango da udala eta herria. Horretan, badira bi eredu oso desberdin. Animalien irudiak erabiliz, kukuaren eredua dituko diot batari eta txingurriarena besteari. Kukuak bere izena kantatzen du. Kuku, kuku. Bere izena kantatu eta besteren kabietara eramaten ditu bere arrautzak. Besteren eskuntziz bere ardura. Txingurriak ordea, komunitatea du presente, auzolana eta lankidetza. Zer izan nahi dugu? Usurbildarrok, maiz erakutsi dugu, badakigula behar kolektiboei arduraz eta jarrera konprometituaz erantzuten. Horren adibide garbia da, esate baterako, hondakinen kudeaketan emandako erantzuna. Gai izan gea, alternatiba eraikitzaileak eta iraunkorrak sortzeko. Nork bere ardura asumitzeko. Jokabide eredugarri eta txalogarri horren jabe ez da inor. Meritua guztiona da. Eta jasotako laudorioak ere, asko eta ez nahikoak, guztiontzat dira. Baina, era berean, errauste planta bezalako azpiegitura kutsakorren inposaketa datorkigunean, denoi dagokigu, denoi hori aurre dut. Herri erantzuna eskatzeko herri erantzuna eskatzen duen horrek, eta hala erantzun dugula ziur naiz. Izaera kolektibo konprometituaren beste adibide bada ikastolaren, herri hezkuntzaren eta euskararen aldeko mugimendua. 2015an Gatxunk esanez aldarrikatzen ari gara. Ez gea kukuak, geure izenak soilik kantatzeko. Ez gea kukuak, geure ardurak besteren esku uzteko. Lehen, konstituzioaren aurrean, eman degutza, legeak behartuta. Orain, kontzientziak aginduta, herriaren aurrean hitz eman nahi dugu. Hitz ematen dizuegu, zintzo eta latz saiatuko gehala lanean, ilusioz eta gogoz. Gure printzipioei muzin egin gabe, herritarroi entzun eta parte hartzeko aukerak emanez. Aniztasuna gure izatearen parte denez eta parekidetasuna gure ipar, hitz ematen dizuegu, herritarren artean ez degula bereizkeriarik egingo. Eta eskubide sozial guztiak errespetatuak izan daitezen saiatuko gara. Euskal Herri libre eta buru jaberako bidean erabakitzeko eskubideen alde egingo dugula. Bizikidetza sendotzen ahaleginduko gehala. Bai eta oraindik preso edo iesean dauden lagunak geure artera ekartzen dugu. Hitz ematen dizuegu, azken batean, Usurbilen jendarte justuago, solidariago eta zoriontsuago baten alde egingo dugu. Oraintxe, urte sasoi honetan, iritsi zaio kukuari mututzeko garaia. Gure garaia da. Herritar konprometitu eta sentiberen garaia. Norbere izaera individuala zainduz, izaera kolektiboa sendotzeko garaia. Izan ere, bagintunak, bagantzunk eta baguazkink. Aurrera beraz, Usurbil.